Sorginen laratzean, publizitatera joateko itxura egin zuten, baina benetan ez ziren joan. Orduan Ilaskiri irla batera reality bat grabatzera joan behar zuela sinestarazi zioten. Pena broma izatea. Baina iragarkietara goaz, eten alditxo laburra izango da, orain txer. Ondo, takoiegas, Ondo! Artista hutsa, Ondo, takoiegas, Gainera urten, bada nobedade handi bat. Eta da, lehiakideen aldetik. Aurtengo lehiakideak izan bar dira... Gugoaz, ni panoa. Famosuak. Ilaski. Zenarro, Agustin Zenarro. Begoñatinek deituko dizu hori aipatzen. Ez dizute, Globo Mediatik ditu. Hori nola? Zure barren nintzaude? Niri esan zidatenean... Nik telefonoari nahu. Gauza bat egingo dugu. Zuk orain segi rolloari, bestela Julian gaizki geratuko data, zuk segi rolloari baiezkoa esan, eta gero negoziatuko duzu. 10 segundu, Ilaski, kontuz, 10 segundu. Zuzenean segitzen dugu, eta ja konfirmatuta daude Kortezibiko alkatea, hau da Marko, eta ero zuen bilek. Claudio, bilak antxego martzaretela. Claudio eta Ilaski Serrano. Proposamen egin zizutenean, berehala esan zenuen baietz? Zalantzarik gabe? Zalantzarik izan? Berehala baietz. Berehala esan zenuen baietz, Ez zenuen zalantzarik izan, Gauzak oso garbi dituzu, Inuxente! Inuxente!